izena eta lau abizenak? Irune Moral Cárdenas. López Pino. Oso ondo. Zure izena eta abizena? Sara eta Furtado. Sara Furtado. Oso ondo. Inoiz esan alduzu etxean, ez dut gozerik, aurrean zegon platera, ez zenulako gustokoa. Inoiz esan duzu, ez daukat gozerik. Esan duzu, bai ez da. Zer ikusi zenun ba aurrean? Etzela zure gustokoa. Brokolia. Brokoli. Etzaio nori brokoli gustatzen. Gustora etortzen altzara eskolara. Bai. Gustora etortzen zara beti eskolara? Beti ez. Beti ezin da, normal. Astelenetan igual, ostirala bai. Ostirala da bai, oso ongi. Ateratzen aldituzu bihatzakin horrela batzutan mukik? Bai. Bai, normal. Eta inoiz konturatu gabe utzi duzu mahai azpian? Bai. Claro, normal. Sekretu asko aldituzu? Bai. Eta gurasoi kontatzen aldizkiozu sekretu guztiak? Bai. Denak kontatzen dizkiozu? Asko ez. Batzuk gordetzen dituzu. Noizbait hartu alduzu armairutik janari bat edo zerbait baimenik gabe? Ez. Ez. Zerbait galletak edo txokolate edo zerbait hartu? Bai, hori bai. Claro, hori da da, claro. Zuk etxean laguntzen aldiozu gurasoi, ez dakit, aspiradora pasatzen, Bai. bai, sukaldatzen, Bai. bai, laguntzen duzu, oso ongi. Nirakit. Badakizu, sukaldatzen, ze plater da oso ongi egiten duzuna? Sukaldatzen, a ber. Kroketak. Kroketas, Bai, segurtai azpikona kroketak. Gonbidatuko aldiazu egun batean zure etxea, kroketak jatea. Ez. Gurasoak erraz barkatzen zaituzte zerbait geizki egiten duzunean? Bai. Bai, bale. Onak dira gurasoak ez da? Bai. Oso ongi. Ingelesa gustatzen zaizu? Bai. Increíble, aleluya! Bai! Inori ez zaio gustatzen ingelesa, Sara? You speak English? Yes. A lot? Yes. Okay, I'm very happy today. I speak English a lot, Sara, thank you very much. Zein da gogorragoa, aita edo ama? Ostras. Ez dakit. Zeinek botatzen ditu bronka handiagoak, aitak edo amak? Nik uste dut biek igual ez da? Begira zer eman behar dizudan, Sara, merezi duzulako. Eta nola ingelesa gustatzen zaizun? I'm very happy today, July de Domina. Irune, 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 ze ongi portatu zaren.